Manifesto comunista. Karl Marx eta Friedrich Engels. Itzaurrea. Manifestu komunista da Marxen idazkietatik gehien irakurtzen dena. Eta defenda daiteke garai modernoko idazki politikoen artean eragin handieneko testua dela. Marxek eta Engelsek idatzia da 1847aren amaieran eta 1848aren hasieran justuaren, ligaren, langile alemaniarren alderdi erradikal eta konspiratzailearen eskari. Marx eta Engels, garai hartan, Londresen egoitza zeukan ligarekin, gero eta harreman estuagoa izaten hasi ziren, 1880garren urtean erdi aldera. 1847an, ligak bertan behera utzi zuen bere orientazio konspiratzailea. Aldatu egin izena, liga komunista hartuz. Eta Marx eta Engelsen gana hurbildu zen printzipioen aldarrikapen bat zirrimaratzeko. Izatez, harentzat alderdi plataforma bat zena. Haiek onartu egin zuten eta manifestua Londresen argitaratu zen 1848ko otsailean. Manifestua laburbilduma teorikoaren eta polemika irautzailearen arteko kombinazio bat da eta bietan arrakasta distiratsua lortu du. Haren puntu nagusia agian Engelsek laburbildu zuen hobekien, obraren 1883ko alemaniar argitalpenaren hitzaurrean. Manifestuan zehar dabilen oinarrizko pentsamendua da, garai historiko bakoitzeko produkzio ekonomikoak eta hartatik derrigor sortzen den gizarteak egiturak eratzen dute garai haren historia politiko eta intelektualerako oinarria. Ondorioz, lurraren jabetza komunalaren, bertarotarraren, disoluzioaz geroztik, historia guztia klase borroken historia bat izan da, esplotatuen eta esplotatzaileen artean, klase menderatu eta menderatzaileen artean, garapen sozialaren estadio bakoitzean. Borroka horrek, hala ere, orain estadio bat lortu du, zainen klase esplotatu eta zapalduak, proletagoak, jadanik ezin baitu bere burua emantzipatu esplotatzen eta zapaltzen duen klasetik, burgesiatik. Aldi berean, betiko gizarte osoa esplotaziotik eta klase borrokatik askatu gabe, pentsamendu oinarrizkori Marxena da soilik eta esklusiboki. Manifestua lau saietan banaturik dago. Lehenak, klase borrokaren historia zirrimarratzen du erdiarotik hasi, burgesiaren igotzearen zehar gizarte kapitalistako orainaldiko klase egoera eta burgesiaren eta proletalgoaren arteko borroka arte. Bigarren sailean, mugimendu komunistaren posizioa nabarmentzen da, langile klasarekiko harremanean eta kritika zenbaiten aurka defendatzen da. Sailaren amaieran, Marxek eta Engelsek, proletalgoa boterera iritsi eta gero, komunistek ekinean jarri beharreko neurrien zerrenda bat egiten dute. Interesgarria da ohartaraztea, ondorengo historiaren argitan, zerrendako puntu batzuek adibidez, errenta zerga graduatuak, galdu egin dutela beren itxura iraultzailea. Hirugarren sailean, Marxek eta Engelsek eztabaidari ekieten diote beste posizio sozialista batzuekin moduak adieraziz, zeinetan beraiena baita sozialismoaren forma zuzena. Azken sail laburrak komunisten harremanak aztertzen ditu beste herrialde batzuetako, alderdiekiko eta gomendio ospetsuarekin amaitzen da. Proletarioek beren kateak baizik ez dituzte galtzeko, mundu bat dute irabazteko. Herrialde guztietako proletarioak elkar zaitezte.